Bueno, hasiko gara. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko egunean, mai eskemen txuleta barkatuta pixkat apuntak ditut hemen. Mai Izagirri dugu gurekin. EHUn historia ikasketak egin zituen. Eta gero Madrilea juntzinean, han masterra egiteko, autonoman, ez? Autonoma eta Complutense bien artean. Bietan, bale, bitan. Masterren izena da Ciencias de la Antigüedad masterra burutu zuen. Orduan, geroztik ja, doktoretza egiten ari da, jorratzen, ez da, zenbat urte, ja? Oain bigarrena hasita. Bigarren hasita, bueno, eta EHU eta Pariseko Sorbona, tardeko hitzarmen batea, ez, edo Elena Torregarai Pagola zuzenduta, eta, suposatzen dut, ikerlan horren ekarpen batzuk edo partekatuko dituzula gaurko egunean, ez? Gaia zein da, tituloa, pixkat, nasgarri izan daiteke edo, ars medica, zer esan nahi du horrek, ez? Erromatar garaiko Euskal Herrian. Ni ulertu dudan pixkat gauzazea da, erromatar garaiko zaintzen inguruan edo medikuntzaren inguruan ditugun datuak partekatuko dituzula, ez? Euskal Herrian, batipat, ze iturrien kontua eta garai hortako iturren kontua jorratzea eta lantzea oso zaila da, eta normalean, elementu ugari ditugu, baina, gaia, zaila iruditzen zait, meritu izugarria daka, eta suposatzen dut gainera, emakumen historia edo ere jorratzen duzula, edo... Zeharka zerbait aipatuko dugu. Hori da. Oso interesgarria den gaia partekatu du gurekin, eta, Mai, zure da hitza, nahi baizu jarri edo, eta, disfrutatu. Eta eskarrik asko, batez ere, etortzagatik. Ni esker zuei gonbidatzeagatik, ze plazer bat da gaur hemen egoteko aukera hau. Esan bezala, hori, ars medica edo medikuntzaren arrastoen atzetik ibiliko gara erromatar garaiko Euskal Herrian. Esan bezala, ikerketak antzinateko Euskal Herrira aplikatzea ez da horren erraza, ez da oso erraza lurralde jakin bateko ikerketa egitea. Orduan, gaur Euskal Herria bere osotasunean aztertuko dugu, jada nahiko urriak baitira aztarnak, eta orduan pixkat zerbait gehiago kontatu alizateko eta ikuspegi orokor bat izateko, Euskal Herri osoago batera zabaldu dut ikerketa. Gutxi gora bera, bi atal nagusitan bereiztuko dut hitzaldia. Alde batetik, lehenengo gaiaren sarrera txiki bat egingo dut, eta gero alde batetik erromatar garaiko medikuntza praktikak orokorrean jorratuko ditut, eta gero ja bai bigarren atal batean Euskal Herriaz hitz egingo dugu, Euskal Herrian ze aztarna ditugun, eta nondik jo dezakegun aztarna hauek bilatzeko. Eta, azkenik, hausnarketa txiki edo ondorio batzuekin itxiko dugu hitzaldia. Esan behar da, lehenik eta behin, gaur egun ezagutzen dugun medikuntza edo medikuntza zientzia bezala, lehenengo mendetik aurrera hasi zela pixkanaka sartzen erromatar munduan, Greziar eraginez, baina horrek ez desan nahi aurretik beste zerretze egoenik. Badakigu aurretik lehenengo medikuak edo bazirela nolabaiteko kuranderos esango genuken bezala, antzinateko medikuntzak beste osagarri batzuk zituen medikuntza zientifikoaren aurretik, zeinetan erlijioa, magia, superstizioa pixka bat jokoan sartzen ziren, animali, landare eta mineralen propietateetan eta sinesten zuten, eta orduan bestelako konponente batzuk ere hartu behar ditugu kontuan. Medikuntza aztarnak topatu ahal izateko erromatar munduan orokorrean hitz eginda,
esan bide ugari dauzke, irtera desente dauzke eta aztarna ugari topatu ditzakegu izaera anitzekoak. Baditugu iturri idatziak eta historialariok askotan iturri idatzietara jotzen dugu zuzenean, izan ere, komodoena hori da ez, duela 2000 urte idatzi ziren testu horiek gaur egun zorionez asko eta asko kontserbatzen ditugu, eta gainera itzulita daude, orduan asko zerosoagoa da iturri hauek lantzea, zila batetik edo ordenagailu batetik bertan lan eginez. Baina egia esan iturri hauek ez dute medikuntzari buruz informazio gehiegirik ematen. Ematen duten informazio oso puntuala da, noiz behinka izenen bat, gaixotasunen bat, erremedioren bat aipatzen dute, baina informazio bereziki gehiengoa ez datorkigu iturri literarioetatik. Baditugu bai, greziar greziar mediku ezagunak, Erroman eragina izan zutenak, eta baditugu hauek garatu zituzten testu liburu eta metodoak, Erofilo, Fesoko Soranoren lanak, ginekologia lorrean bereziki, Galeno, hauek badakigu idatziak eta testuak egin zituztela medikuntzari buruz, eta hauek erromatar mundura iritsi zirela, eta ezagutza hauek pixkanaka errotzen joan zirela, eta ikasketa metodo gisa erabili zirela. Zeltxo ere, erromatar entziklopedista batek bere 8 aleko volumen bat dauka, horietako bat medikuntzari eskainita, eta ez gizonezkoak bakarrik. Emakumeek ere badakigu jardun zutela lan hauetan, eta baita garatu zituztela metodo eta eskuliburuak. Hor ditugu Toloseko Antiokiz eta Salpe esaterako eskuliburu zientifikoak eta medikoak garatu zituztenak, Kleopatra de Metrodora, hau izan zen emagin batek idatzitako lehenengo obstetrizia eskuliburua, eta ja erromatar aldean, aurrekoak greziar jatorrikoak eta grezia egiptoarrekoak ziren, baditugu erromatar aldean Filista eta Lais bezalako emakumeak ginekologia eta obstetrizian, Origena, hemoptisis gaixotasunaren inguruan jardun zuena, Aspazia. Orduan baditugu gizonezko zein emakumezkoak medikuntzan jardun zutenak eta testu liburuak garatu zituztenak. Ondoren, Plinio Zarra bezalako autoreak ere baditugu. Plinio Zarra oso ezaguna erromatar munduan, berak bere naturaliz historia lan zabal horretan, baita eskaintzen du atal bat medikuntzari, aipatutako landare, animalia eta mineralen propietatei eta hauen aplikagarritasunari buruz ere jardun zuen. Orduan, nolabait baditugu hemenka zenbait pista jorratu ditzakegunak. Baina bestelako informazioa ere badaukagu, beste iturri mota batzuk ere badauzkagu, agian informazio zuzenagoa eskaintzen digutenak, eta horietako bat da epigrafia. Epigrafia ezagutzen ez duzuenontzat, da nolabait gaur egun hilerrira joango bagina eta lapida funerario hauetako bat topatuko bagenu, antzeko zerbait. Bertan, inskripzio hauetan, aipatzen da hildakoaren izena, askotan jatorria nongoa zen, adina zenbat urterekin hiltzen, eta baita bere lanbidea. Eta sarritan agertzen zaizkigu mediku jarduneko gizon emakumeak. Kasu honetan 2 gizonezko ekarri ditut bat hemen ikusten duzuen medicus ocularis bat, hau gainera espezializatua zen okulista bat zelako. Hau, Bolonian aurkitutako inskripzio bat da, baina erromatar mundua hitz egiten dugunean askotan oso urruneko gauza zela bakarrik ez pentsatzeko, hemen gertuago ere ekarri dut beste bat Kordobakoa, hemen ere mediku bat aipatzen zaigu. Orduan, baditugu medikuak, jardun zutenak, urrunago hemen penintsulan bertan ere. Askotan inskripzio hauek daude lagunduta irudietaz, hemen ikusten dugu gargi mediku baten representazioa dela, eta gizonezkoak bakarrik ez berriz ere baditugu emakumeak ere medikuntza lanetan eta zaintza lanetan jardun zutenak. Hemen Meridan ekarri dut mediku bat, esaten da medika optima, sinestuko didazu hemen nun bai jartzen dola medika optima, mediku oberena zela,
Julia Saturnina ditzen da emakume hori. Gainera ikusten da hemen pista ematen digu ez ume bat, agian izan zitekeela medikoa, baina igual pediatra modura edo. Baina baditugu beste termino batzuk ere, gizonezkoetan mediku bezala aipatzen badira ere, emakumeek bazituzten beste termino batzuk edo beste lanbide batzuk medikuntzan bertan ere. Mediku ez ezik, baditugu obstetrak, hau Italiakoa da, baina obstetrizian lan egin zuten emakumeak nahiko ugariak dira baita, igual mediku bezala ezain beste, baina obstetrak asko agertzen dira. Hemen, Liongo medika bat, eta gero hemen, mediku eta obstetra arteko, emagin arteko zerbait, diatromea, terminoak ere aipatzen digu, bintzat, osasun mundu honetan jardundako lanbide bat dela. Askotan kategoriak ez ziren oso itxiak gaur egun ezagutzen ditugun bezalak, erizainak, erizain lana, medikoak, hauek pixka bat nahazten ziren ere, baina baditugu, hemen, baita ez ditut aipatu, baina zaintza lanetan inudeak eta inuden lana, nodrizaz, oso zabaldua zen erromatar munduan, ze emakume asko batez ere botere ekonomiko edo ahalmen ekonomiko zanguratxo batzutenek, uzten zuten edoskitze prozesu hori beste emakume batzuen eskuetan, gainera badaude kontratuak, lan kontratu gisa, eta beraz lanbide bat zen, ordainduta zegoen. Ordan baditugu orotariko lanbideak, arkeologiatik ere medikuntzaz asko esan daiteke, arkeologiak espazioak aztertzen ditu, eta medikuntza jarduetako espazioak ere ugari agertzen dira. Baditugu Asklepioren tenpluak, Asklepio zen erromatar jainko bat, Greziatik importatutakoa, baina erromatar jainko bat, eta badakigu hau zela medikuntzako jainko gorena bezala. Eta bere tenpluak esaten da, bazirela nolabait, gaixoak sendatzeko eta hartatzeko eremu bat, osasun zentro gisa jardungo ote zuten bezala. Gero, testuinguru militarrago batean, tabernae baletudinaria deitzen diren espazioak, soldaduak, gaixoak hartatzeko kanpamentu militarretan berezik egoten ziren eremuak ziren hauek. Haian pila agortu zaizu, Euskalo. Entzuten da. Eta gero testuinguru zibilago batean, hiri mailan edo, bazeuden baita taberna medikae, gaur egun ambulatorio edo osasun zentro modukoak izango liratekenak, edota askotan medikuntza jardunak ez zuen espazio... Segi, lasai. Ez zuen espazio esanguratsurik eta medikuek euren jarduna gaixoen etxean edo euren etxean bertan ematen zituzten zerbitzu hauek, orduan ez dago zertan lehen zehaz bat izan beharrik. Espazio hauek nola identifikatzen dira? Askotan, arrasto materialekin, tresneria ugari agertzen dut. Tresneria metaketa esanguratsu bat dagoenean, orotariko medikuntza... Bai. Oain entzuten da, Bai. Orotariko medikuntza tresneria aurkitzen da espazio hauetan, orratzak, zundak, hemen irudi batzuk ekarri ditut, pintzak, oiarak, vagina zabalgailuak, errezeta modukoak idatzita burdin xafletan, edo nola nahiko tresneria metaketa bat agertzen den eremuetan, suposatzen da, bertan edo izan zela erreferentziazko zentro bat, edo eta behintzat erromatar mundu horretan medikuntza jarduna egon zen espazioak direla. Eta orain, pixkat egoera azalduta zer informazio eduki dezakegun, nondik bilatu dezakegun, orain galera da, Euskal Herrian zer daukagu? Gustatuko litzaidake aipatu dudan guzti hau esatea ere Euskal Herrian badaukagula, baina tamalez ez da horrela. Euskal Herrian gainera jada informazioa nahiko urria da eta medikuntza lorrean are urriagoa. Orduan, alde horretatik ezin dut esan aurreko guzti hau aurkitu dugunik. Baina, oroitzen bazate, hasieran aipatu dut antzinateko medikuntzak beste konponente batzuk bazituela.
erlijioa eta ezagutza popularrak jokoan sartzen ziren medikuntza bat zela. Orduan, bide horretatik bai daukagu zer esana Euskal Herrian eta bi ardatz horiek hartuta, erlijioa eta ezagutza popular hori, propietateen gaineko ezagutza hori, bi adar horiek hartuta jarraituko dute orain ondorengo itzaleren zatia. Euskal Herria hitz egingo dut, hartuko dut ardatz Euskal Autonomia Erkidegoa, badaukagu informazio zerbait, Gipuzkoa eta salbuespena ia ez dagoela arrastorik. Bizkaia aldean zertxo bat gehiago, Araban bai agertzen zaigu material gehiago, eta gero Nafarroa sartuko dut ere, batez ere pixu desente daukalako, eta gero pixka bat ikuspegia zabaltzearen iparraldeko hiru probintzia horiek hartu nahi nituen, baina ez dut gaur egongo terminoetan hitz egingo, baizik eta antzinateko terminoetan. Eta kasu horretan ikusten dugu, hemen egongo ziren Euskal Herriko hiru probintzia hauek, garai batean, oneraino iritsiko litzateke eremu hori, orduan hemenakoa ikusten den hau DAX, gaur egungo DAX litzateke, bertan informazio asko dago, orduan erabaki baita gaurko hitzaldian sartzea, pixkat ikuspegi zabalagoa emateko. Orduan, lehenengo puntua, erlijioarekin, erlijioa osasunarekin lotuta, zer daukagu? Erromatar erlijioa nahiko gauza konplexua da, badaude erromatar jainko-jainkosa batzuk, Erromako bertakoak, baina gero baita badaude kanpotik inportatu zirenak, Greziatik, Egiptotik ekarrita eta erromatar munduan integratu ziren beste jainko-jainkosa batzuk, gero badaude baita jainko-jainkosa indigenak, orduan nahiko nahasia da mundu hau. Hemen ekarri ditudan jainkosa hau edenak, ez dira zuzenean medikuntzarekin lotuta daudenak, baina badira jainkoek nolabait aurpegi edo fazeta asko zituztenez eta beraien jarduna oso anitza zenez, badute nolabaiteko lotura bat zeharka bada ere medikuntza, zaintza, babeste horrekin. Zuzenean lotuta egongo litzatekena medikuntzarekin, esan bezala Asklepio da, mediku edo, osasun munduko jainko nagusia baitzen, eta gero Higia ere, bere alaba suposatzen da dena, baita medikuntzari lotuta. Eta gero, Isis, Serapis, hauek Grezia, Egipto ingurutik importatuak, baita baduten nolabaiteko lotura medikuntzarekin. Guzti hauetatik hemen zer daukagu? Hemen Euskal Herrian baditugu zenbait jainkosa, bertakoak edo kanpokoak izan litezkenak, ematen digutela nolabait aditzera bazegoela hemen ere osasun eta zaintzarloko jardun hori. Ekarri dudan lehenengo jainkosa, kasu honetan matres jainkosa izango zen. Hau da, lehen aipatu dugun epigrafe horietako bat, baina hau ja ez da lehen ikusi ditugun bezalako epigrafe funerario bat. Kasu honetan, hemendik aurreak botozko epigrafeak ikusiko ditugu gehien bat. Hau da, pertsona batek, jainko bati promesa bat egiten dio, zerbait eskatzen dio eta trukean olako eskaintza bat egiten dio. Testuinguru horretan horiek dira botozko inskripzioak agertzen direnak. Kasu honetan badaukagu emakume bat, gainera, Pompeia primitiba deitzen dena, eta eskaintza bat egiten dio matres jainkosari. Matres festis epitetoarekin, solemnes edo esan nahiko lukena. Badakigu matres jainkosa nahiko anitz ambiguoa zela, eta bere fazetatako bat zen, herriaren, biztanleriaren eta bertako flora eta faunaren zaintza arduratzen zela. Orduan, baliteke testuinguru horretan egin izana emakume honek eskaintza ez, zaintza hori eskatzeko. Gero, badaukago foruan ere beste inskripzio bat, hemen kasu honetan jainko botoa edo eskaintza Julia deitzen den jainkosa bati egiten zaio,
eskaintza egiten diona Marcus Caecilius Montanus da, kasu honetan, aipatzearren erromatarrek gizonezkoek 3 izen zituzten, horregatik iruditzen bazaizue izen asko esaten ditu dela pertsona batentzat, horregatik da zuzen ere 3 izen, beraien izena 3 izenez osatuta zegoelako. Eskaintza Marcus Caecilius Montanusek egiten dio Juliari, ez dakigu Julia honen izaera zein den, badakigu jainkosa indigena bat edo autoktonoa zela, baina ez dakigu gehiagirik. Ez dakigu zer zen, zer egiten zuen, baina badakiguna da, behintzat, eskatzen zaiola, Marcus Caecilius Montanusek eskatzen diola jainkosa honi bere seme Fuskiren osasunaren alde. Orduan, badakigu, eskaintza hori egiten badio, behintzat, egongo zela nolabait lotuta osasuna eta osasun hori bermatzearekin. Halako inskripzioak gehiago ere baditugu, eskatzen den norbaiten osasunagatik, jainkotasun bati, baina ez ditut gehiago ekarri, hori esan bezala, jainko-jainkosa indigena hauek ez daudelako gurean oso ondo ikertuta, ez dela gehiago ezagutzen, eta, adibide bezala foruako ekarri dut, beste batzuk ere badaude, baina hori ezin dut gehiago esan ere horren inguruan. Eta gero, pixka bat iparraldera jo, iparraldetik haratago Dax inguruan dago Aix-sur-l'Adour izeneko leku hau. Hemen eskaintza egiten zaio Marte jainkoari, eta pentsatuko baina Marte gerraren jainko bat zen. Bai, baina esan bezala jainkoek bazituzten fazeta asko, eta beraien jarduna oso zabala zen. Eta hemen kasu honetan, Marteri egiten zaio eskaintza, baino ez Marte bakarrik, Marte lelun hori. Orduan, badakigu adjetibo edo epiteto honekin, Marterek zuen jarduna edo Marte leluno bazela osasunari lotutako jainko bat. Gainera, argi geratzen da ze eskaintzen zaizkio altare hauek, eta beti eskatzen da, inskripzioan bertan jartzen du, osasunagatik, prosalute, obsanitaten, eta beti norbaiten osasunagatik, familiaren osasunagatik, ongizateagatik. Orduan badakigu Marte leluno zela osasunarekin lotutako jainko bat. Eta, antzeko gauza, Jupiter eta tutela jainkosekin, hauek Daxen eta gurean agertu izan dira, baita hori, beraien jarduna oso zabala zen, oso ambiguak dira, baina, pentsatu daiteke kasu honetan, biztanleriaren babesagatik eta hori funtzionatzen zutela. Eta, hemen beste, Beleian, Iruña, Okan, Araban ere tutela egindako beste eskaintza bat, babes hori eta, osasuna eskatuz. Orduan, jainkozak baditugu, naiz eta zer garbirik askotan ezin esan, baina badakigu beraien familiaren, beraren edo norbanakoaren osasunagatik eskatzen zela, eta itxaropean behintzat beraien jainkorren botereak eraginen bat izango zuela. Bigarren hildo hartu edo aipatu dudan hasieran izan da alde batetik erlijioa eta bestetik mineralen, landaren edo propietateen gaineko sinesmen hori, ez? Eta gurean bereziki ondo dokumentatuta dago uraren boteren gainean sinesten zela, gaur egun ere oraindik praktika honen jarraitzen du, baina antzinatean ere uraren propietateen eta beraien boteren gainean sinesten zen. Eta uraren gurtza ere, nolabait ura sakralizatuz, Euskal Herrian ere desente agertzen da. Iturri literarioek jada esaten digute, idatziek beraiek ematen digute informazio hori, esaten digute ezagutza hori bazegoela, sinesten zutela, eta gainera bazekitela ze propietate zituzten urek, zertarako ziren onak, eta erromatarren aurretik ere, greziar munduan Hipokratesek esaterako ur termomineralen propietateak eta hauen efektuen gaineko ezagutza bazuen, ala idatzita geratu da. Aristotelesek bereziki aipatzen ditu Tesalian, Eskotusako eta Eubean Aedepsuko urek bazutela nolabait sendatze gaitasuna, antza denez bertara jende asko joango zen eta popularrak ziren horregatik.
Eta ja Plutarkok bere obra zabalean erromatar pertsonaje ilustre batzuen inguruko obrak idatzi zituen, eta bata, Katonen inguruan idatzi zuen, eta Plutarkok hala jasotzen du, Katonek ziola urberoen iturri naturalak bazirela soroak baino emankorragoak. Orduan, ezagutza hori bazutela eta horretan sinesten zutela idatzita daukagu. Eta Pliniok berak ere hemen bere Naturalis Historia liburuan, 31. kapituluan, aipatzen du, gainera sailkapena egiten du ez, badaki daudela urotzak, urberoak, eta beste batzuk epelak. Badaki baita, leku zehatz batuetan, badaula iturburu edo emari nahiko garrantzitsua, aipatzen du Akitanian, Tribulos, Tarbelos, Pirineoetan ere aipatzen du, gaur egun ere nahiko garrantzitsua izaten jarraitzen du termalismoak Pirineo inguruan, hemen Kampania, Liguria, aipatzen dituen leku, baita esaten du, eta badaki urek propietate desberdinak zituztela, ezaugarri desberdinetakoak zaudela, sulfurosas, aluminosas, eta baita esaten du bakoitza zertarako den ona, ez? Sulfurosa ona da nerbioentzako. Bereizketa hori eta zertarako zen edo zein zen bakoitzaren aplikagarritasuna ere, Pliniok behintzat bere obran lantzen du. Gero ekarri eta hau, kuriositate edo bitxikeri modura, tabula peutigeriana, ikusteko urak zuen garrantzia erromatar munduan, tabula peutigeriana, edo peutigeren tabula, 6 metro baino gehioko pergamino handi bat da, gaur egun kontserbatzen dena Bienan dago, eta da 12-13 mendeko erreplika bat, baina 4. mendeko Erroma irudikatzen du, Erroma bere puntu gorenean, edadura handienean dagoenean, eta gutxi gora bera da gaur egungo errepide sare bat bezala edo mapa bat bezala, non galtzada nagusiak, bide sare nagusiak irudikatzen diren, eta imperio oso hartzen du bere baitan, Britaniatik Indiaraino. Eta, bideaz gain, aipatzen ditu, bidean dauden puntu interesgarriak edo, leku bizitagarriak esan liteke. Eta bitxia da, bertan, agertzen direla, balneario edo terma modukoak, hemen hau justu Italiako aldea izango litzateke, hemen Korsiga eta Zerdeña eta hauek, hemen Afrika iparraldea. Eta gutxienez hemen daude 6 terma edo balneario izendatuta. Gainera denak ikusten da ikonografia antzekoa adierazten dutela, terma hauek adierazteko modu zehatz bat zegoen, gainera jartzen du bakoitzaren izenak, gehiengoak Aquas bezala du bere izenaren baitan, eta bizka bat gertura edo gurera ekarriz edo gertuar gora joz behintzat, peninsulan, hau izango litzateke Iberar penintsula, Britania eta Afrika iparraldea, eta guregandik gertuen aipatzen den balnearioa edo terma litzateke Gironan dagoen Aquis Bocconi hau. Horrek ez du esan gehiago ez zegoenik, baina behintzat nolabaiteko ospea bazutela leku hauek. Eta azpimarratu nahi dudana da behintzat, erromatarrentzat bazuela nolabaiteko garrantzia uraren erabilera honek, eta azkenean ura etzen bakarrik, termeen kontu hau etzen bakarrik aizia bezala hartzen, baizik eta higienea, aizia eta osasuna uztartzen zituen jarduera bat zen. Oso popularra erromatar munduan zehar. Ura, esan bezala, garrantzitsua izanik, sakralizatua izanik, ohoratua izan zen, eta nola, askotan ofrendak egiten zitzaizkion urari, iturriei, lakuei, eta agertu izan ohi dira gizonetako ofrendak, oso ikoa zen, mina zuen, edo sendatzea nahi zuen atal hori irudikatu eta horren ofrenda bat egitea, bereziki Po Baiaran eta Italia aldean lakuetan agertu dira desente horrelakoak. Gurean
ez da horrelako ez da agertu, bai agertu dena beste praktika bat da, eta praktika baita nahiko orokorra izan dena erromatar munduan, eta hori da txamponen ofrenda, baina txampon gixan. Bueno, txamponen kontu honek badu bere zailtasuna ere, ze, klaro, agertzen zaigun, uretan agertzen zaigun txampon oro ezin da pentsa ofrenda bat zenik, ze askotan zaila da identifikatzea zer den hausaz iritsi dena, edo zer den benetan ofrenda bat, edo eta ofrenda den kasuan ere askotan urak eramana eta galdua izango zen, orduan hor zailtasun ugari dago, eta askotan hipotesiekin bakarrik jokatu behar dugu, baina, bueno, ustezko ofrenda gisa sailkatuta gure inguruan badaude 2 edo 3 esango genuke. Bilboko itsasadarrean agertu dira 21 bat evidentzia txampon, bueno, hemen ekarri dut katalogoa, pare bat fasetan edo agertu ziren, 20. mendearen hasieran horrelako txamponak agertu diren testuingura beti antzeko obra lanen bat, edo uretako drainatze lanetan agertu dira, eta, bueno, kasu honetan 20. mende hasieran dragatze lanen testuinguruan agertu ziren aurrena 10, eta gerora beste 3 eta 8 zalantzan daude, baina, bueno, agertu ziren txampon batzuk. Portugalete eta Lasarena tarteko ibaian, eta baita adierazgarria da nola agerturen txamponak 6 mendeko desberdintasuna duten. Zaharrenak Kristo aurreko 3. mendekoak dira, berrienak Kristo ondoren 3. beraz 6 mendetan zehar, 6 mendetan zehar egindako ekarpenak edo agertu dira. Antzeko egoera bat, Plentziako itsasadarrean ere, beste 3 evidentzia, txamponak agertu dira. Hau prentxan argitaratua izan zen aurkikuntza hau, 1975ko ekainaren 7, eta, hauek pixka berantiarragoak dira, baina 3 txampon agertu dira, Kristo ondorengo lehenengo eta 3. mende artean datatzen direnak. Orduan, Bizkaian baditugu 2 leku. Eta horrez gain, Nafarroan, Fiteron, baditugu terma erromatar batzuk, eta hauek agian bai esan liteke fidagarriagoak edo badirela, ze azkenean Fiteroko termetan uraren mugimendua ezen Bilboko itsasadarrean edo Plentziako itsasadarrean bezala, igual urak ekarri eta eraman zitzaken zerbait izan zitekeela. Fiteroko termetan, piztina baten barruan agertu bada, agian zerbait ziurragotza jo diteke. Fiteroko termetan 19. mendean agertu ziren, txampon batzuk, eta Marko Aurelio eta Komodororen aurpegiak zituen medaioi bat. Hemen ondorengo mapa honetan pixka bat begirada zabaltzeko, Iberiar penintsulan dauden ofrendak edo txampon ofrenda hauek agertzen dira, hau gurean hauek, baina ikusten da hemen badaudela beste hainbat horrelako evidentzia. Hitz egin dugu ofrendetaz, baina ofrendak egitea etzen osasunaren gatik eskatzeko modu bakarra. Bazeuden baita leku batzuk termak edo santutegi termal gisa izendatutakoak, non gaixoak bertaratzen ziren eta bertan terapia edo medikuak esandakoa edo berari ondo zetorkion terapia bat egiten zutenak, sendatzeko itxaropen horretan. Hasieran ez dut aipatu, baina normalean termetan eta eramaten zen terapia zen edo bai bainoak hartzea, dutxak, ura edatea ere izan zitekeen bide bat, eta bestela vaporea irenstea edo vaporezko bainoak hartzea ere egiten zen termetan. Termalismoa eta bereziki terma erromatarren kontua Nafarroan dago oso ongi dokumentatua eta ikertua. Nafarroan 3 eremu bereizten dira. Mendialdean baditugu, Nafarroako mendialdean, Elgorriaga gaur egun ere badagoena, Betelu, Altsasu eta Ariben badakigu terma erromatarrak egon zirela. Iruñerria inguruan Burlata, Iberokoa ere ezaguna da, Etxauri eta Berazkoaine, eta gero Errioxa aldera joz, Errioxako mendi inguruan, Arnedillo, Grabalos, oraindik ere ezagunak jarraitzen dutenak izaten, eta Nafarroan Fitero. Eta adibide bezala Fiterokoa ekarri dizuet,
ja lehen aipatu dugunez, Fiteroko urak, lehenengo uren berri, Fiteroko uren berri ematen diguten lehenengo iturri idatziak erdiarokoak dira. Alde batetik Cartulario de Fiteron aipatzen dira, ur hauen inguruko ezagutza hauek, eta bestetik Liber Santi Jakobin ere aipatzen da Fiteroko uren garrantzia, bereziki bertan badirudi nolabaiteko mirari bat edo gauzatu zelako. Gerora, ja, itxaron barko genuke, ia 19. mende amaiera arte, bertan eman zelako, gaur egun kontserbatzen diren korrespondentzia batzuen bidez, eman zen aurkikuntza batzuen berri, eta esan zuten bertan egon zitekeela garrantzizko zerbait, ez? Eta, bertan agertu ziren Romatar arrasto batzuk, hori lehen esandako ilarri edo inskripzio zati bat, luzerna bat, luzernak dira argia emateko kriseiu modukoak, lehen aipatu ditugun txanpon batzuk ere, eta Komodo eta Marko Aurelioren medaioi bat. Eta gero, beranduagoia, duela ez horren beste, 82ko modernizazio lanetan, ja benetako aztarnak agertu ziren termarenak, eta agertu zen igerileku zirkular bat, eta ura biltzen den estruktura bat, Kastelumakoa bezala ezagutzen dena. Hau, nahiko ezagutza berantiarra izan arren, adituek diote, Fiteroko uren propietateak jada burdinaroaz geroztik ezagutzen zirela eta erabiliak izan zirela. Eta ziurrenik gero ja Kristondoren lehenengo 2. mendean terma ezarri zenean bertan, ustiapen hori sistematizatu eta sistematizatuko zutela. Gainera, Fiteroko terma erromatarrak ura, nahiko estruktura simplea dute, ez dute ura berotzeko sistemarik, ez dute hipokaustun deitzen den sistemarik. Normalean, terma erromatarrek ura berotzeko hipokaustun sistema eukitzen dute. Kaso honetan ez, orduan horrek aditzera ematen digu ura nahiko bero etortzen zela, eta kalkuluen arabera 46 eta 52 gradu inguruan erako ditzateke iturburutik. Eta gero, oztuko zen, baina nahiko bero behintzat. Euskal Autonomia Erkidegoan badaude termak? Bai, hemengo aztarnategietan ere agertu dira termak. Foruan esaterako, 2018an okerrez banago aurkikuntzan berri eman zen, Arkaian, Araban, Gasteiz ondoan ere, bertan badago aztarnategi bat, mansio edo geraleku bat zena, eta bertan ere badago terma erromatar bat. Bertan gainera esandako hipokaustune edo elementu hau badago, badaude pizina hotzak, epelak eta beroak esandako sekuentzia guzti hau. Zalduan, hor Nafarroan, Auritz eta Auritz Berri artean dagoen aztarnategian ere badago terma erromatarren aztarnak badaude, Hartzin ere. Gainera, Zaldua eta Hartzikoak oraindik jarraitzen dute Arantzadikoek bertan induzkatzen. Eta gainera, bai Arkaia, Zaldua eta Hartzi justo badauka bere zentzua ere bertan termak egotea, bertatik igarotzen da Iter 34 galtza da, Astorga eta Burdeos lotzen dituen bidea bertatik igarotzen zen, eta badirudi hauek zirela geraleku modukoak, orduan bertan termak agertzeak bazuen bere zentzua. Kontua da, terma hauek eta bertan nondik zetorren ura eta guzti hau ez dago ikertua, eta beraz nik ezingo nuke ez da esan bertan termak egotea zen zerbait aizi bezala aizialdiko helburu batekin edo eta osasun helburu batekin erabiltzen ote ziren. Baina, termak egon badaude. Fiterokoak badakigu erabiltzen zirela osasun arrazoiengatik ere, baina, Euskadin ere badaude. Eta gero, haure bitxikeri moduan, Daxen agertu zen inskripzio batean, badaukagu hildako bat, 20 gutxi urterekin edo hilko zena, Aemilius Placidus deitzen den bat, eta bitxia da, esaten zaigula, gaur egungo Iruñakoa edo Pompaelokoa zela gizon hau, baina bitxia da, Daxen hil zela, eta Daxen aurkitu da inskripzio bat izan da.
Honek ze lotura du esaten ari naizenarekin, bueno, badakigu DAX zala, Pirineo inguruetan ospe handia zuen leku bat bereziki termalismoagatik. Orduan, izan daiteke, Iruñar hau mugitu izana DAX-era, ur horien, gaixotasunen bat sendatzeko edo ur horien erabilerarako, baliteke ere izatea merkatari bat eta bertan geratu zen merkatari bat eta listo, baina hipotesiak ere badaude ez lotura horiek egiteko modukoak. Eta airean uzten dudana hori ere. Eta azken atalarekin bukatzeko pixkat, hitz egin dugu hasieran jainko-jainkosa, osasun eta zaintzarloko jainko-jainkosez, hitz egin dugu uraz, eta orain pixkat biak fusionatuz, baditugu jainko-jainkosa batzuk ere urarekin lotura zuzena dutenak, jainko-jainkosa urtarrak, eta hauek ere gurtzen ziren, eta gurean ere badaude aztarna hauek. Iberiar penintsulan jainkotasun ugari dago urarekin lotura zuzena dutenak. Ezagunena ziurrenik Salus da, Salus jainkosa, baina bai Salus, Fons, Aqua, ja ematen digute aditzera ere urarekin duten lotura hori ez. Eta gero ninfak ere ezagunak. Gurean bereziki ninfak agertzen dira, ninfei egindako eskaera hori. Eta badaukagu araian esaterako, ninfei egiten zaien ofrenda bat, urarekin lotuta beti ere. Badaukagu baita Araban, Lantaronen, beste jainkosa bat agertzen zaigu hemen, Leuzina jainkosari egiten zaio eskaera, eta kasu honetan beti berriz ere testu inguru, uraren testu inguruan agertutako altare bat denez, pentsatzen da lotura hori izango zuela jainko honek. Bertatik gertu ere beste pare bat, ninfei egindako beste pare bat eskaintza agertu dira. Nafarroan daukagu, ez zaizkigu orain arte asko agertu, baina hemen ere emakume bat Sempronia Flava izenekoa, emakumeek 2 izan zituzten erromatar munduan. Eta hemen berri honek ere ninfei egiten dien eskaera bat da, eskaintza bat da. Eta berriz, pixka zikloa izteko, hasieran aipatu ditugun Matres eta Tutelae izeneko jainkosa hauek ekarriko ditugu gogora. Aipatu ditut lehen hau, 2 jainkosa hauek bazirela nahiko orokorrak edo biztanleriaren zaintza arduratuko zirenak. Baina esan bezala, jainkoen epitetoak bakarrik ez, hau da, Marti Leluno aipatu dugun bezala ez, Marte Leluno epiteto hori ez bakarrik, baizik eta kontekstua ere arkeologian garrantzia handiko gauza da, eta kasu honetan badakigu bai guardiakoa eta bai daxekoa uraren kontestu batan agertutako aurkikuntzak direla, orduan horrek pentsatzera eramaten ditu adituak bi hauek urarekin lotutako jainkosak, kasu honetan jainkosak zirela. Gainera, Matresi egindako eskaintza gehienak Hispanian uraren testu inguruan egindakoak dira. Orduan, bai esaten da behintzat Matresen kasuan urei lotutako jainkosa bat zela. Eta gero hau amaitzeko, ekarri dut Leiren, Nafarroan agertutako inskripzio bat, ninfei egindako eskaintza bat da, kasu honetan eskaintza egiten duena Quinto Licinio Fusco da. Gainera hemen kasu honetan esaten zaigun nongoa zen gizonezko hau. Esaten da Bareakoa zela, Barea gaur egungo Logroño ingurua da gutxi gora bera. Orduan, pentsa ze ospe izango zuen bertan agertzeko. Esaten zaigu Akilegus bat zela, hori da bere ofizioa, orain esango duguna zer den. Baina hori, pentsatzekoa da, Logroño inguruko individuo bat Leiren agertzea, nahiko deigarria da, orduan pentsatzekoa da, hasiera batean bere inguruko lurraldeetan lan egingo zuela gizonezko honek, eta halako ospea lortuko zuen bere ofizioan, Leireraino iritsiko zena. Eta, esan dako, Akilegus hau, Kolumela erromatar autoreak esaten digu, Akilegus hauek nolabait urak
bilatzen, uren argiztatzailea zela, ez lurpeko uren argiztatzailea, hau da, urak bilatzen zituena, uren zaintza agertzen zena. Orduan, honek ere aditzera ematen nolako garrantzia zuen erromatarrentzat uraren kontu honek zen baterainoko sakratuak ziren urak, non zegoen lanbide bat ja horri eta horren zaintza arduratzen zena. Gainera, berezi egiten duena Leireko inskripzioa baita bada, ia dagoen, hemen bintzat penintxula mailan dagoen ale bakarra dela, dago beste Akilegus baten testigantza, Leonen, Boñarri izaneko herri batean, baina bestela da hori, aurkikuntza oraingoz bakarra, orduan horrek ere berezi egiten du. Eta ja, bai amaitzeko, esan dezakeguna da orduan, Euskal Herrian medikuntza lanbide bezala ez daukagula zuzenean dokumentatuta, ez daukagula mediku, emagin, obstetra edo dena delakoaren testigantza zuzenik, baina badakiguna da medikuntza alternatibo bat bazegoela, praktikatzen zela, eta horren aztarnak nahiko emankorrak ditugu gure inguruan. Bestalde, esan bezala antzinateko medikuntzak bazitun, medikuntza zientifikoaren aurreko medikuntzak bazitun beste ezagutza, beste komponente batzuk, non ezagutza popularra, erlijioa, magia, pixka denetik nazten zen, eta, esan bezala uraren gurtza eta termalismoa bereziki gurean nahiko zabalduta zegoen, eta ura ez bakarrik aisialdi bezala, baizik eta higiene eta osasun arloan ere asko erabiltzen zen eta ustiatzen zen elementu bat zen. Dena den, esan bezala, hipotesi askoren artean mugitzen gara oraindik ere, baina, hau da oraingoz esan dezakeguna Euskal Herrian, medikuntza arrastoen, erromatar garaiko medikuntza arrastoen inguruan. Eta, nire aldetik hau da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mai. Oso interesgarria eta, iturri hauek edo lantzea oso zaila da. Oso zaila eta esan dudan bezala eta meritu piloa daka. Izazen baterainoko fidagarriak direnez, baita baloratzea ere ez da kontu erresa. Bai, eta gainea, egun, iturriak eta agertzen dira, eta, ia urtero ez dakit, baina, urtero gauzak aldatzen ari dira, eta, oso interesgarria da, benetan. Galderaren bat edo dakazute, komentarioren bat edo zeo zer esan nahi. Mikroa daukagu, ze hau grabatzen da eta YouTubeen dago. Baina, ni pixkat komentario bat, edo galdera bat, ze, nire ikerlan eremua emakumeen historia da, Argo herrian, ez daka inolako zer ikustirik, baina nahi beti interesatu zait, lan erreproduktiboaren inguruko gauzak edo gaiak, ez? Lan erreproduktiboa zer esan nahi du, hitz pixkat edo konzeptu edo garaikidea da, baina, lana produktiboa da eta erreproduktiboa. Zaintzak eta hori lana da, ez? Bazkaria egitea, jorraztea, eta etxekoen zaintzak eta horrelakoak, ez? Eta emakumeek normalean zaintza horiek edo jorratu dituzte eta orduan ikuspegi horri hartuta edo hemen Euskal Herrian garai hortan edo badira, edo testu inguruan, ez? Iberiar penintsulan edo Frantzian badira horrelako testigantzak emakumeen paperei buruz edo honen inguruan edo? Hemen, penintsulan, Hispania, antzinako Hispanian, izango litzatena gaur egungo Portugal eta Espainia batuta, badaude medikuntza eta osasungintzan, badaude zenbait medika emakume, ez dira asko, baina badaude. Okerrez banago, hemen gurean ez dago emaginik, obstetrarik,
baina inuderen bat ere agertzen da. Eta, bueno, inudena berezik lehena aipatu bezala, nahiko lanbide garrantzitsua izan zela eta zabaldua izan zela ematen du, bueno, pixka bat landu dut gai hori, eta Egipton bertan esaterako oso ondo ezagutzen dira Egipto erromatarrean, ze badaude kontratuak, esan bezala lan kontratuak, bertan zehazten dena papiroetan gainera ondo kontserbatuta, papiroan aipatzen da zenbateko soldata jasotzen zuten, ze baldintza, zenbat denborako jarduna izango zen, guzti hori inuden kasuan oso ondo dokumentatzen da. Eta bestela gainontzekoan hori esan bezala medika, ez naiz gogoratzen hori zen bat, baina badaude ale batzuk, gutxi batzuk, eta hori, emaginik ez, matronarik edo ez. Inudeak, Inudeak esaten dizut da, erromatar munduan oso lanbide nolabait ere preziatu ere bazena. Bai, 19. mendera arte iritsi dena, bai. Lana izan da. Eske oso interesgarria, gaina gizarte arloan edo nola jendea zaintzen zen edo jakitea gustatuko litzaidake, ez? Osea, ura erabiltzen zuten, eta, medizina edo tradizionala edo horrelakoak, ez? Suposatzen dut. Bai. Eta emakumeek, paperi garrantzitsua zuen, ez? Bai, eta gainera, hortik pixkat joz ere, emakumeek erromatar munduan beste jarduera batzuez gain bazuten beraien etxeko baratza edo hortuaren gaineko zaintza, ez? Eta horrek ere nolabait ahalbidetu zien landaren propietateen inguruko ezagutza bat garatzea, eta hori badakigu ezagutza hori bazutela, zenbait elementu erabiltzen ziren medikuntza arloan abortu eragile modura, landaretik datozen zenbait propietate ustiatuz, eta hori inkluso pozoin modura, pozoinketen kasua ere nahiko deigarria da, baina nahiko, ohikoa ez dut esango, baina dokumentatuta dezente dago, eta guzti hori askotan emakumei gozten zitzaien erro hori. Eta nolabait, autorek azkenean topikoen kontua ere sartzen da, baina gizartean bazegoen nolabaiteko beldurra alako botere bat emakumeen esku, edo alako ezagutza bat emakumeen esku geratzea ere. Bai. Eta hori gertatu zen aro berrian ere, hori esaten da, ez? Hori esaten da. Sorginekin eta erdiaroan, eta bai. Bai, ezagutza popular guzti hau emakumeen esku aspaldianik dago, bai. Oso interesgarria, benetan. Ez dakit galeren bat edo, ez? Bai, hortxe. Arratsaldeon. Gu gazteak ginenean, esaten zan, erromatarrak Euskal Herrian etziela sartu. Hemen mendi handik eta zaila etziela eta etziela sartu erromatarrak. Eta horregatik daukagula gure Euskara. Beste Espaini guzian latine jarri zutela, hizkuntza bezala, eta handik gero erderea. Baina Euskal Herrian etziela sartu, eta horregatik daukagula gure hizkuntza hori euskara. Baina zuk hemen erakutsi diguzu gauza guztietatik, esan dezakegu hain, hemen izan ziela erromatarrak egon ziela, osea que gure euskara dago, a pesar de que entraron los romanos, esan beharko genduke gaur, no? Bai, hori. Hala alda. Bai, hemen garbi dago erromatarrak egon ziela, aztarnak baditugu, aztarnategi hauek beste batzuk ere badaude hemen gertun Irunen Oiasoko aztarnategi ere badago. Badakigu Oiartzun aldean Arditurriko minak ere erromatar garaitik ustiatuak zirela, eta guzti hau bai dokumentatu dago. Hemen beti, eta ez bakarriko hain dela, ez oraindik, ez bakarrik zuen txiki zineten garaian, duela gutxi arte ia esan izan da, ez, erromatarrak Euskal Herrian, ez. Egon, evidentziak erakusten digute, egon zirela. Kontua da zenbaterainoko erromanizazioa egon ote zen, igual beste lekuetan batzuetan, Merida aldean edo hegoaldean, baino maila gutxiagoan, edo behintzat hemen beste identitate bat ere gorde zutela. Jakin zutela pixka bat bi alde horiek uztartzen edo
eta mantentzen hemengoa ere. Baina bai, erromatarrak garbi dago egon ziela, pasa ziela eta egon ziela. Aztarnak badaude. Eta ez bakarrik aztarnak, esandako txamponak agertzen dira, imperiotik emititutako txamponak dira. Orduan, bai, badakigu egon ziela. Unon, ezer baino lehen eskarrik asko zure aurkezpenaren gatik, eta galdetu nahi nuen, ea nolakoak ziren harremanak mediku gizonezkoen eta emakumezkoen artean, nola ikusten zuten edo nola ikusten ziren testu medikoetan emaginak, inudeak, obstetrak eta bar. Ea nolabaiteko gorrotoa edo mesprezua zegoen aro modernoan eta garaikidean gertatzen den bezala. Mespretsua ez nuke esango ikusten da Nikola gorroto, ez nuke esango. Ez, hori, aipatu dudan hori, ezagutza hori, pixkat beldur gisa bai hartzen zuten, agian, batzuek komentatu zuen sorginen kontu horrekin, eta hori, erromatar munduan ere beti pozoinketen testu inguruan literaturak ala aipatzen du behintzat beti emakumeak zeudela nahastuta hor, baina ez nuke esango lagorroto. Gainera, inudena esaterako bazen lanbide bat nahiko preziatua zena, gainera inudeak ez ziren klase altuko jendea, eta askotan esklabo edo maila baxuko jendea zen, baina ez zegoen hola ez gorroto punturik edo gaizki ikusirik, eta emaginak ere azkenean beraien lana emakumei lotuta zegoen ez ere nahiko preziatutzat hartzen ziren. Ez nuke esango ez hori kenduta pozoien kontu hori. Ez zituzten kanporatu nahi, ez zituzten medikuntza arlotik hori. Ez, gainera medikuntza esan bezala erromatar mundura Greziar kontaktuaren bidez etorri zen, eta gainera ez kanporatu, gainera alderantziz medikuntza zientifiko hori lehenengo mendetik aurrera hasi zen, pixkanaka sartzen, Erroma sartu zalako Greziarrekin kontaktuan, eta azkenean Greziatik mediku asko esklabo modura iritsi ziren, edo eta gero pixkat behin Erroman sartuta ere medikuntza zabaldu zen armadaren bitartez, armada joaten zelako beste mediku batzuekin, da orduan pixkat zabaldu zen medikuntza jarduena eta ezagutza hori beste leku batzuetara. Baina hori esan nahi duena da, Erromak askotan hartu zituen beste, kontaktuan sartu zen beste kulturetatik, Grezia, Egiptotik, interesatzen zitzaiona edo baliagarri hartzen ikusten zuena. Eta kasu honetan, medikuntza ezagutzak Greziatik hartu zituen, hori benetan baliotsu eta preziatu zelako. Eta mediku asko hori esklabo moduan etorri zirelako Erromara. Baina medikuak, gizon emakumeak ziren, edo eremuak edo pixkat banatuta zeuden, bakoitza bere arloetan espezializatuta, edo ze hori gertatzen da, aro berrian edo aro garaikidean, baina garai hortan, pixkat... Pixkat, ez dakit, ez nahi zorroitzen orain nuen, baina obstetra edo emaginen lanbidea esaterako, bai izan liteke agiran pixkat sortu zela, mediku gizonezkoek ere ez zutela igual bereziki emakumeen gorputza ezagutzen, edo emakumeek ere gizonezko batekin harreman hori izan baino konfiantza gehiago emakumeekin, orduan pixkat igual horrela sortu izan ote zen. Baina, harreman hori lan eremu bere iztuak, ezke askotan hauek lanbide hau igarotzen zen aita seme alaba edo senarremazten eskutik, edo eta emakume esklaboren bat lagundu izan diona beste mediku bati, orduan ezagutza horrela pixkat zabaltzen zen ere eta pasatzen zen batetik bestela ez, elkarlan horretatik. Orduan,
Ez, bereizketa hori ez nuke egingo, orain garai hauetan oraindik. Bueno, oso interesgarria benetan. Galderaren bat edo, ez? Bueno, bukatuko dugu. Hurrengo hilabetean, ez naiz gogoratzen, baina, bueno, beste hitzaldi bat izango dugu gurekin, hemen hizlari bat, eta, bueno, gonbidatuak zarete, eskerrik asko, etortzagatik. Eskerrik asko, Maria.